bat, galderak egiteko, eta ondoren 10:00 sarrera ekitaldia izango dugu, beraz aprobetxatu aditu hori galderak egiteko. Bueno, oso gauza interesgarriak eta guztiz ados nagoenarekin konta duzu ez. Baina gero, kuriosidadea ematen dik, askotan ari gara hortaz hitz egiten, ez da? Bueno, gauza konplexuak dira eta badakigu interes asko daudela tartean eta orduan interes horien kontra lan egitea pixka bat zaila da. Baina adibidez, longitudinalaren kontu horrekin mundu guztiari dela esaten, ez dagoela beste neurri eraginkorrik. Zergaitik ari dira gainean guztiz kontrakoa bultzatzen, ez? Gestoriak, nik uste dut horiek hainbeste interes ez dituztela aurkiko, baina ni nago leku berdinean 20 urte, 20 inguru, eta oso bitxo raroa sentitzen naiz. Eta denbora guztien ari dira leku aldaketak eskaintzen, eta esaten dut, hartu bako nik ere, mundu guztiak hartzen ditu, eta nik gelditzen naiz leku baten komuna zeta. Eta nago, iruditzen zait, momentu askotan nagoela denbora guztian kontrakorriente. Eta pixka bat batzutan zaila da, baina gero konturatzen naiz benetan oso ondo nabilela. Eta zentzu askotan, ez? Gauza hauekin, jendeari farmako asko ez ematen, eta ematen du zauzela beti txapa ematen, baina azkenean gero konturatzen zara horrek ematen duela bere frutua. Ematen du gauza ez dela oso emankorra, zuek kontatzen ari zaretena, baina gero denborarekin konturatzen zara, bai, lanak entzen dizula, efektu sekundario asko ekiditzen duzula medikazio gutxiago jartzen, eta merezi duela. Nik zentzu horretan esaten dezunarekin, pitxorraro sentitzen naizela batzutan hori egiteagatik edo sentitu arazten nautela, ez? Oso asko molestatu dit hori sentitu araztea, osea, besteke sentitu arazti nautela. Eta orduan benetan ikusten dut zenbateko presioa dagoen kanpoan edo guk bide batetik jo gaitezen, eta zuk egin nahi baldin badituzu gauzak fisiopatologiaren arabera edo zentzu gehiago daukaten aldetik, benetan da koherente izatea, dago presio kanpo asko gauzak horrela izan ez daitezen. Eta oso justu iruditzen zait, baina aukera da. Eta gero bai dago asko hola pixka bat mugitzen gara lekuz, plaza diferenteak hartzeko, alde batetik etxetik hurbilago egoteko, edo ordutoki hobe bat izateko, edo giro hobea daukan zentro batera joateko, baina ez dugu planteatzen, edo batzutan dabe bai, urte asko daramazik kuponekin, eta saneatu behar naiz, ez? Eta hartzen dugu aldaketa gauza hone izango bazan, gure burua saneatzeko, edo gure okerreko ohiturak hobetzeko. Eta horren kontrako korrente bat sortu beharko zan bai, ez? Nolabait esateko, saneatu zaitez zure lekun egonda, ez? Nire lankide bat hori mugitu zen justo jubilatzea zegoenean, bakarrik bere nekatuta zegoelako bere kupoaz. Ez dakit, bilatu ditzagun motivazioak gure kupoan egonda, eta gure kupo berdinarekin jarraituta. Ez dakit, baina hori guk gehu bultzatu beharko genuke, eta ez bakarrik goikoek. Ez dakit. Hori ikusten dute. Gainera, uste idea faltsu bat direla. Mobitzen den jende hori batzutan sekula ez da gelditzen leku baten. Gabil, denbora guztian mugitu eta mugitu. Iristen zarenean putxu batek rutinario bihurtzen ditera gauzak, hori katalogatuta daukagu negatibo moduan, eta rekatalogatu beharko genuke egoera hori. Baina ez gertatzeko bakatu,
Bai, lasai, bota. Taldeak egin behar direla ere bai zentroetan. Ez bakarkako lana, ez? Kupoa eta ni psikiatrian nahi, baina ez dago bakarrik zure kupoarekin. Egin taldean ere bai motivazioa zentroan geratzeko jendea. Bai, nik uste dut lantaldeek asko laguntzen dutela eta beraiek horretan ibili dira eta nik uste dut izan duzuen esperientzia, igual zerbait azpimarratu nahi duzue orain gaiari berriro ari hartzeko. Egia da, aipatu dituzuela hori desjabetze oso hitz indartsuak entzun dituzu normalean giro hauetan entzuten ez direnak, ez? Irenek aipatu duen bezala, ez dugu hainbestetan hitz egiten ahalduntzeari buruz, ez dugu hainbestetan hitz egiten desjabetzeari buruz, eta medikalizazioak hori dakar, ez? Hain zuzen ere, desjabetu egiten gara, indar gabetu, eta orduan ez dugu indarrik sentitzen gure inguru hurbila aldatzeko. Orduan ez dakit taldeak hori ere ematen du, ez? Eta, ez dakit, esperientzia handia duzu taldeak eramaten, eta nik uste dut horrek era txikian, ez, individualean ez duela inbestera, zeo zergatik aukeratu duzue taldean egitea lan, ez? Bai, beste pertsonen bilbidea ikustean, normalean igual, pazienteak besteen hobekuntzaz errezago jabetzen dira, baina norberarenaz ez. Eta haien artean, behituzu ze ondo, edo ez dakit, indarrago banakakoaren indartzagoa. Zuk esaten duzu alde batetik, gu ari gara alde batetik lantalde batean gure artean gai hau gustatzen zaigulako baina aparte egiten ditugu taldeak pazienteekin, olako ikastaroak pazientek aldatu daitezen, ez? Eta ikas dezaten. Eta hor ikusten da benetan taldeak daukan potentzia beraien artean, da tabakoko taldeak bezala, ez? Ikusten dela taldekako abordaiak indar gehiago daukala individuala, baino. Eta pazienteekin berdin, eske oso zaila da, fibromialgia daukan persona batek, kristone trajektoria amaiz gaiztu bat izan dela beraien bizitza oso eta guk olako azalpen batzuk emanda eta benga mugitu ezakizen oso zaila da. Baina eta aldeka jartzen direnean sortzen da horrelako magia bat edo kriston indarra oso potente, oso intensoa da guretzat bai eta partekatzen dituzten esperientziak ikusten duzu tipiko personak gerdixak gure konsultakoak guri kriston perez ematen digutenak zerrendan apuntatuta ikusten ditugunak talde horietan loretu egiten dira, pasada. Gainera ez dago denbora osasun publikoan banakako denbora hori emateko igual 10 pertsonari, ez? Taldeak egitea bai lan asko da, Bai, baina banakako ez daukazu denbora astero pertsona bat ateratzeko, eta horrela bai taldean, ez? Bai. Bele. Dinosauriotaz ari garenez, eta nire bai beste dinosaurio bat naz, 30 urte darue, lehen mailako atentzinoko nire plazan. Eta uste dut, orokorrien osasun helburua epe luze batera markatu behar ditugula, badauz gaixotasun batzuk, infekzio batzuk, traumatiko batzuk, ez dakit zer kantar batzuk, igual epe laburrera hartatu aldirenak. Orokorrean uste dut, eta hori dela gure akatz bat, osasunari begira izkuntu luzera jarri behar direla, ez da? Imediatismoak ez da laguntzen inora, inoiz, ez? Zuek esan duzuen moduan, ez? Gauza, beratoi bada. Eta zentzu horretan, batzuetan kontrakorriente joate horrek, oso personal, ni medikoan nasolan, oso personal hartzen dut, nik, eta uste dut igual orokorra dela, ez da? Nik pentsatzen dut hau dela egokiena, eta orduan zelan ez doaz konbentzitzen. Ezin da? Gu gara pertsona xume eta xinpleak.
ezin da, eta orduan, nik uste dut, hortan oso importantea da, niretzako nik egin dotolan klik horrek, ez? Sinistu egiten dutelako. Eski ditzenia eta pertsonak tratu behar direla, eta gaixotasuna. Eta hola egiten badozu, eske despreskribitzen dozu. Eta ez dozu pilo bat akumulatzen. Ni tutorean naz, eta konturatzen naz, jente gaztea datorrenean, oso zaila dela mezu hori transmititzea. Baina, bueno, hortan bezaten dut, ikasiko dabe. Igual nirea ez da egia. Baina, eta minarenean berdina da. Profesionalok egiten dugunean ki, batzuetan lortzen dugu konbentzitzea, beste batzuetan, pare aldeko zun pertsona, igual ez dago bere momentu hortan. Baina, zu sinistu ezkero, zer transmititzen dozu, uste dut. Bai, honekin guztiz ados nago, eta gainera, inbertsio bat bezala, etorkizunera farmakoak dira momentuko erantzun bat, mina kentzeko momentuan, askotan ez da lortzen, baina hau, nahiz eta funtzionatu momentuan edo ez, errepikatzen bada mezua urtetan, eta hau badator, etorreko da inbertsio bat, Nik momentu honetan, arazo gehiago ikusten dut, famili mediku moduan, nola uztartzen diren talde hauek eta minaren manejo berritzaile hau edo, horren berria, baina, bueno, indar hartzen. GPS signal lost. Gaur egungo, beste, trama hospitalario, minaren unitateak, rehabilitazio zerbitzuak, pixkat manejo konservadore edo tradizionalago hori egin izan dutenek. GPS signal lost. Nik askotan, nahi aurreztu beste guzti hori. Ulertzen? Eta nola uztartzen da? Aportatzen dizu personalki, baina ez dago beste tekinik. Eta orduan, galtzaile asko dago historia honetan. Eta galtzaile horiek mehatxu bat bezala ikusten gaituzte. Eta galtzaile, interes horiek, farmaindustria eta beste, ez da bakarrik farmaindustria da, resonantziak antolatzen dituztenak eta industria guztia, edo lukratzen diren guztiak. Horiek mehatxu moduan ikusten bagaituzte, eragingo diete beraien inguruan dauden langile guztiei. Horren, beste galdera bat. Akoratzen ari nintzen, 2000 izen urtetan egiten zan hori kantoratutako emakumea eta osasuna, arantzazun. Eta hor parte, Amaia eta eta nik parte hartu dut lagun reumatologo batekin, errepidiatekin, eta egin genuen fibromialgia inguruan. Eta erabat beste aurkezpena izan zen, erabat ezberdinak ni psikiatra naiz, bera reumatologoa, eta horren egiten genuen paziente baten sekuentzia batzuk hartu eta zertu, ez? Zentzazio egitezgarria, gaur aurkezten ari zeratena, beste bide bat, beste paradigma bat da ere, ez? Ero bali batzen pixkatzen aurrekoa baina bat, eta zaitasun guztiekin, gaur kontatzen zutena beste bat da, gaitun pista handi bat egiten du da, ez? Beste, psikiatria taldean talekiratu du, eta aurren taldeak eta ere izugarrizko bidea ere zabaltzen dute, trastorno larria dagoenean, egoan uste ere, beste aldaketa baten aurrean gaudela ere, osasun bidea igual, zemaiten zat, pentsatzeko beste modu bat, zen beste bikotasunekin, eta taldea ere, oso entzelago ikutzen, hautetu duzpenan. Nik pentsatzen klabea dala, guztia gure lanien. Ni familia medikoa naz, eta niretzako ikuspegi hau izan zen aldaketa. Bai niretzako, bai nire bizi personalerako, eta bai nire lanian. Baina niretzako oso garrantzitsua da, esaten dugu, no? Pazienteak edo aldaketarako prest, baina gube aldaketarako prest egokia. Eta ez da erreza. Ikasi dugu lana holan egiten. Eta daramagu urte pila bat lana holan egiten. Orduan, niri asko kontabiatan hau lana batzuratzean ikastatu bat, interesgarria beste bat, eta sartzen da pizka gehiago, ez? Eta kostauria eta asko. Nik uste
momentua izan birala, ez? Orduan, guretzako be eta egoera honetan gehienak gainezka, haserre, gauzen momentuan izanike hau momentua aldatzeko. Baina prest egon dira. Prest egon dira gure, koraza hori erokentzeko eta lehenengo onartu behar dugu ez dugula dana aldatu behar. Ze gure lana eta dana aldatzia. Da hor egotia eta laguntzea, eta ez aldatzia. Orduan, baina gu be mezu hori jaso behar dugu. Eta bai importantia da nik uste aldaketa honetan, pazientzia, taldean, indarra hartzen dabe eta aldatzeko hori gube igual behar dugu talde horiek. Aldaketa hori. Ze bestela bakarrik sentitzen da. Bakarrik eta lekuz kanpo edo pentsatzen. Eta pazienteak konsultan ikusten dugunean ez dauden aldaketarako prest. Orduan guk hor egin badegula entrevista motivazionalaren kontuak, ez? Ikusi ze fasean dagoen, lagundu fase batetik bestera mugitzen eta onartu igual ez dela bere mugitzeko momentua eta errespetatu hori be bai, guk hori gure lankidekin ere egin behar dugu. Eta orduan, etxai moduan ikusi beharrean, aldatu nahi ez duen traumatologoa edo ikusi behar dugu, da persona bat, eta horretan dagoela, eta guk motivazioan landun beharko genuke gure lankideekin, ez? Eta ikusi, zer egin dezakek fase honetatik honetara joateko. Eta zein da guk daukagun eragin txikia, eta taldea sentitu, ez? Eta ez etxaia. Nik hortik ikusten dut. Baina bilatu bat ditugu moduak kasilla batetik beste batera joateko behintzat bidea egiteko. Nik esan dudanez, taldean pazientei sinesmenak aldatzeko eta konfort gunetik ateratzeko, animatzen dugu, baina guk hori profesional bezala gauza bera egin dugu. Nik aspaldian justu kontrakoa irakasten nuen. Eskola espalda eta hori, hori justu kontrakoa zen. Eta hori, baina hori, ikuspuntu hau ezagutzea, niretzat pesa guztia lotu ziren, zez ikusten da hortik kanpo, eta pazienteak bezala gauza bera egin behar du. Sinesmenak argitzea, identifikatzea argitzea, eta hori, alerta esparrutik edo konfort egunetik ateratzea. Eta horrek ahaldu egiten gaitu, ez? Horrekin bukatu duzunen. Zubaik gehiago, Amalia, esan nahi duzu? Hori denok hori pentsamendu hauek, ez? Egiten zigula, guk hori lehena edo zuen parte izaterakoan eta zauden egiten duen, ez? Ez da denbora